omenaldi txikia egin nahi diogu gure Karmele Garmendiari, lankidea urte askotan eta, bueno, profesional bikaina, orduan ez dago itzik berari agurrik egiteko, baina, bueno, une txiki hau eskaini nahiko genioke, ba, gure bihotzetan eta gure arimetan izateko. Ez nau durtzen, egun sentian, arnaz, zuridun izotzak, nundirudien bizitzen bizirigabe, natura zabal hilotzak. Eguzki eder joan guztian, argia baitu bihotzak. Eta begien mila negai, iraganaren oroitzak. Agur eta ore. Los alumnos y alumnas de Chiopa nos cantarán la canción A Tora Tora. Thank you.
bueno, ni van a ahorrar de itera. Eta a ver, orduan, ramraran nengo dugu, eh? Atxe, atxe.